A ver, emakumea, Eva, 80 euro. Bai. Nahi izan ezkero, irabazten aldituzte dut 100 euro gehi. Baina horretarako noski proba gainditu behar. Bai, ez dut ez esango proba. Proba, gaur plentzian, proba bat, burutu arte zera geratuko. Zure kasuan jakin guzu zein den proba. Nik behar ditut arrantzaleak. Gonak. Sei emakume edo sei gona bintzat. Eta hori burutzeko, denbora puska bat. Ez dizut esango zenba denbora, baina denbora puska bat. Hori denbora ari galdatzen. Orduan, lortzen baldin baduzu, 100 euro gehi. Eta ez baduzu lortzen, 0. Zure dago gizurain. Zure dago gizurain. Venga, bai. Egin guztu proba? Bai. Bai, bos baietz. Bueno, txalo bero bat, txalo bero bat. Bueno, orduan, adi. Esan dugu, gaurko proba ina arte ez gara geratuko. Eta ez gara emendikan jungo. Orduan, aurrek izin dute parte hartu. Vale. Garbi hoki, aurrek izin dutela parte hartu. Gutxinez emezertzi urte, bale? Vale. Orduan, ekarri barri txuzu, sei arrantzale. Baina, emakumeak. Emakumeak edo behintzat gona dutenak. Eta proba egiteko, 2 minuto tardi. Ja, ekin! Maritxu, iros, sí. Porfa, donde Julian. Vete donde Julian, porfa, porque vas de arrantzal. Tú también, por favor. No, no importa, no tienes que hablar. Vete, vete. Gona, gona, arrantzalesko gona. Arrantzalesko gona, arrantzalesko gona. Gonak, gonak, de arrantzal. Arrantzalesko gonak, estáus arrantzalesko gonak. No me puedo creer. Arrantzalesko gonak. Carri, ya, bi. Emetxe, Harry, hor kamera horrian, hola. Oxondo. Sí, plentzitarra metxe, bi, guapa. Metxe arrantzalez jantzita, oso ondo, gonak, oso ondo. Barkatu, joango zara ara txurruaren aurrera, da proba bat. Eta bertze lau eta 2 minuto terdi. Dago Julian. Lortzen badima du, 160 euro. Mesedez, joango zara ara txurruaren aurrera, dago Julian jantzi. Bale, arrantzalezko gonarekin, eskerrik asko. Eta osgei hobala. A ber, arrantzalezko gonak, kendu dezaken nirea. Ez? Arrantzalezko gonak, eta 18 urte. Ala, korrikan. A ber, arrantzalezko gonak, badaoz arrantzalezko gonak ametik? Ba, ez dakit lortuko dugu proba gaur hemen. A ber, 3.a, ebentxe, hoxe ondo. Arrantzalezko gonak. Bat eta berroita bo. Hombre, kaixo. Eguardion, hombre, mira ze kaso politia. Bai, normalean aurrek eta negarrik dute, baina. Hau, hau formala da. Joder. Usue. A ber, bi sei. No vale, venga, venga, Eva, beste bi falta dira. Lau, ez da usei hau. Venga, bilau. Arrantzalezko gona. Bilatu. Gona. A ber, bila hor buzarra. Hor badao bertze bat. Venga. Hala, etorri, korrikan, etorri, mesedez. Zato, zu, bai, zu. Esti, zu, piñor! Ponte ahi, pa que te cuenten. Venga, torri, metxe jarri. Baina, zei behar doguz, bos daude! Venga, segarna falta, venga! Bat! Hemen ebai. Kendu aldotze gona! Dut dago segarna? Kendu dezaket gona! Eba, torri, Eba, torri! Iaz, torri! Jolin! Geratuko ya denbora. Bai, zei behar ditugu, bos gabe. Claro, jarri, metxe. Sei, baina bera, iten altzen nuen, zure soña, kendu, beste bati jarri. Claro, picaresca, trampa ez, picaresca pixkat. Bueno, ba, bera, sei lortu bartzen nituen, azkenin, bon lortu dituzu, eta horretaz gain, 2 minuto eta 48 segundo, ez du gain ditu proba.